krisilloa etxera ekarri, baina bi astelenago hasi zen esaten ja, ekarriko zuela krisilloa. Ilusioa egiten zion Eleneri ekartzea, eta zuteko mailan jarri genuen. Ekarri zegoen katalinak etxera, krisilloa, ostiral baten, eta gauien piztu gendun. Piztu? Segaz, piztu. Metxero bat igual? Bai. Etxan ginenean etxera, egun guztietzan, piztu egiten genuen. Bueno, piztu, askotan malen ekistik zuen, ez da? Bai. Eta zelan amatetan izan dugu da? Moral. Guk pentsatzen dugula, umei begira, garrantzitsua dela, euskarare garrantzia eta zikintzea. Bai, hartu eguz kompromiso bat, ze adibidez telebista erderaz ikusten dugu. Orokorrean ordean hasi gara, ba behintzat teleberria euskaraz ikusten, ETV hiru ikusten dugu. Guk hartu dugun konpromisorik handiena. Ze batzutan astu egiten zaigu, sobretodo niri, batzutan astu egiten dut, beraien aurrean ere, saiatu behar garezela euskaraz egiten. Nire kasuan, euskaldun berria izan da, nahiz eta umetxuekin beti euskaraz itsegin, ba, helduen artean igual etu beti hori lortzen, eta hori gutxatzeko apurtzu bat. Kontutxuek eta zelan deko guz? Euskaraz? Eta musika zelan deko guz bai? Bebai guk helduak irakurtzen dugu nobelak, baina orokorrean gaztelaniaz eta zigara euskaraz irakurtzen bebai, hori konpromiso honek hartu dugu zelako. Eta zertarako eramaten genuen guk krisilloa, txera? Euskaraz. Eta euskaraz itean izan dugu, patxian? Bai. Bai? Bai.